erronka bada, erronka handia. Hemen Barakaldon eta ez Barakaldon bakarrik, Osea, nire gazteekin erronka itxela daukagu. Adintarte honetan ematen du euskara gazteek alde batera uzten dutela, orduan bilatu behar dira bideak gazte horiek erakartzeko, baina erakartzeko oso modu gozoan, oso modu erakargarrian eta euren hezkuntzan. Bueno, bi ondorio, batetik ikusiko dute euskara gaztetxetako hizkuntza baino askoz gehiago dela. Eta euskaraz bizitzeko aukerak daudela, hain zuzen ere, haiek maite duten esparru batean. Zer iruditzen zaizkizue emakumeak kulturizak, edo hau? Gauza berri bat da niretzat eta bai, gustatu zait, interesgarria izan da. Bale, eta euskalduna irudi, euskalduna gabe irudi, eta... Bueno, nik uste dute alde batetik gitarra ikusi genuenean, proposamena ikusi genuenean oso ekarpen interesgarria zela gure ikasleentzat. Gero beste alde batetik, suposatzen digu ohiko funtzionamendua ia guztiz aldatzea, mugitzea alako talde batek beti suposatzen du lan gehigarri bat, baina gustora egin dugu. Eta orduan, alako proposamenak, bezalako proposamen batek beti bultzatzen du, ja ez da irakasle batek agintzen duena, baizik eta ikusten dute mundu zabalean ere euskaraz bizi daitekela. Nahiko interesgarria iruditu zait, asko gustatu zaizki zenolako jarduera ezberdinak egin ditugun, ze ez zuten zerikusirik bata bestearekin, eta nahiko divertigarria eta ezberdin iruditu zait. Teknologiarekin ez dugu izaten harreman handian ez eta gero eta aurreratuago egotea guztia, eta benetan esperientzia bikaina eta errepikatzeko izan duena. Iruditzen zait jardunaldi hauek izan direla benetan oso bide egokia eta aukera aparta. Guri bideia aurkeztu zegotenean maitemindu ginen eta esan genuen pres zatozte, mesedez beharrezkoa dalako.